Jaski. Euskalgintza, euskaltegi gintza ere, bai? Zoragarria, Algortako lagun bate kontatua. Bere ama euskaltegian irakasle eta dinamika nolabait. Oazen elkar ezagutzera, lehenbiziko eguna da, aurkezpen lamatzuk egingo ditut. Eta ikasleak ere hasi hortan ez da, eta lehenbiziko ateratzen da. Eta kaixo, ni Martin naiz, natxituakoa, eta hemen ari naiz euskara pixkanaka ikasten, eta bar, bigarren ateratzen da, ez du, kaixo, ni Lukas naiz, ni hemen, Algortan natxitua. Eta da, nire euskaltegiko anekdota guztokena, ez du aparteko arrakastarik izan, baina maitez zaitu zegu pasa barrura datuzen lagure lehiakideak. Algortan natxitua, Eraiz eta Lide, Aiur eta Eneko, Odei eta Lide. Nire itxasoko oiana, ere entzunde dau. Bai noski. Kortatu, atarateko ebaki bat. Egia da. Kortatu, nik kortatu. Nik gintonik, ja parranda momentuetan. Zuek euskaltegitik pasaera egin duzu, ez da beharrik ere, ez da? Ez, lazkauma daukeu barnetegi bat, maizpide, baino... Liburuak ateratzeko materiala egongo da, noski. Zelan egiten duen ala ere, euskara hurbiltzen denak, bestak beste hizkuntza batzutatik beti zeo zerrataratzen dugulako danok, baina, hau pasuek. Da badakigu gainera miluzte ikusten zauzkela, hau pasuek. Zenola bai, miluzte ikustea izan daiteke euskaltegin emateko etxeko lana. Bai. Nahi dituzken nik horrelako etxeko lana. Pentsa, zuek etxeko lanako zondo egin da? Bai. Dinot, 6. saioa, 1.050 euro irabazita. Diru horrekin, bikote, no jarriko dugu barnetegia. Edo asmoa bada, bidaian emategitea, ez dakit, Bai, igual principioz, bidaia bat. Nora? Kasi. Ez daukegola biok batea helburuik, edo toki. Baina, ze joango da, nor bere kabuz bidaian, edo... Ez dakigu. Bueno, ni oendik usteiteko hori. Beste asmo batzutak ore, igual. Besteak beste? Beste asmoen artean? Bizikleta bat. Ipatu duzu. Ipatu nun, bai. Eta oraindik ere ez da iritsi, Oraindik ez. Txekoik sikiera, eskatu duzu, eta hau miluzeko zakua irabazi berri gabe. Bai, punta-puntakoa, a ber. Punta-puntakoa nahi zen duke. Bale, hortarako igual zakua ere irabazi oso garesti daude, Bai, horregatik. Pavarotin disko bat. Baita ere. Baita. Bueno, lirikara ere gertura zen. Angusena edo, Baita. Eitidizit. Oso bestelako estiloak. Eta denak ongi etorriak gaur ere, animo bikote zortzean. Gerrik asko. Aiurretaneko zen moduz? Ondo, edarto. 3. saioa. Ondo final bat, eta horren ondorioz, 300 euro, irabazita. Ia behin dirutxua irabazen hasita, aiur gehiago, ez da? Nahi da. Bueno... Albada. Albada, beti. Ondo, gogoratuko dugu, energia berriztagarrietan. Zabiltz? Horre, etxean plakak eta jarria dituzu, edo nola? Ez, oraindik ez, baina, bueno... Iritsiko da. Ikertut ez errezango, baina... Eta miluze zale aiur, etxien nogaz ikuste zuzuk miluze? Amamakin. Tarteka amumagaz, guau. Aztie berakin pasatzeot, ikasten nagoela eta batera ikusteu. Amuman izena? Mari Carmen. Mari Carmen gure maitasun handizena, Mari Carmeneri... Ikasle pisua biztara Mari Carmenekin duzuan. Musu bat, hemen nagoa. Zen lujo, zen lujo! Zen lujo amumagaz ikustien. Ikaina. Ondo, Eneko, nogaz ikuste zuzuk miluze? Nik lehen pisukidekin ikusten hauen eta aurten ja ez, baina... Eta orain ez dut ikusten. Orain egiten dut. Hori. Eta orain honetan egunetan egiten. Bai ba. Eneko ze asmogaz, zatozi gaur? Ez da gitz, espainolek askotan esaten dago ez, 3. izeten dala honena, Holandan eta... Baina gu euskaldunak izan. Euskaldun moruen irabaziko, baina... Aiurreneko, ongi etorri, hau pasuek. Gerri asko. Eta gurean estreinakoz, Odei eta Lide Gabon, ongi etorri. Gabon. Zer moduz? Ondo urduri. Ondo eta urduri. Bueno, baina urduri baino hobeto, nola bai? Ikasten dugu ondo gaudela. Kurrikulum bikaina daukazu eta, gozen hortik ikastera, Odei, ikasle? Bai, psikologia ikasteu, eta geho bai atletismo nibiltzen naiz, Hernanin. Biak uztartzea, bada alago terapia bat korrika aritzaren bitartean, edo... Kirol psikologia. Begira, hortara bideratu duzu, bai, ezta? Bale, bikain. Hortikan. Ondo. Eta zu berriz Lide? Nik ere bai psikologia ikastet Donostin. Orduan, bat egin dugu klasean. Ez, batxin. Bale, batxin, eta gero unibertsitatean ere, dinot, psikologia ikasten elkarrekin. Nork ekarri du nor edo? Odeik nik. Bai. Saiatu naiz gehiago konbentzitzen, eta azkenean lortu du. Hau esan da. Odei, itxarotan egon zara 18 urte betetzi miluze etortzen. Nondi zatoz, Odei? Astigarratikan. Eta esan diot. Bueno, Odei Astigarragatik Lidezu. Donostitik. Odeiri esan diot. Astigarragako bikote batek irabazizuen duela urte batzuk zakua. Bianaik, bai. Eta Odeik. Nea nahiak.
bere anaiak dira. Astigarrako, bueno, aldi honetako migiluze finenen, anaia zarazu bide batez etxean banderekin eta laguntzen aritzen zena. Bai. Bai, ez da? Bai. Zer modu zaude anaiak? Ondo. Ez duten burua galdu, dirua tartekota? Ez, hortxe be. Zema diru, irabazi zemin anaizek? 8.000 inguru. Bueno. Eta ze miluze honak izan zen, batefi hori. Bikainak. Bai. Diot, euren aholkuak jasota etorriko ginen orain, edo? Bai, nerriok enduta eta aurrea. Eta lide, guk beste hainbeste ingo bagenu, azaina ura errepikatuta zakua irabazi, zer ingo genuke diruarekin? Nik uste bidea jatu. Bale. Aldeun... Nora, ez dakizu oraindik? Ez, oraindik ez dugu pentsatu. Ez, oraindik ganez. Horrena dirua eta gerokoak, ez da? Hori. Batez ere, dirua eta hori baina. Gozatu, ondo pasa, asko minak etxean, oski, animo bikote. Bai, asko. Ongetorri guzti ditondu entzun, gaur miluzen jokoan, hogeita maika mila! Eta berrogeita bat euro ditugulako. Bikain. Eta publiko, ona. Indartzu, Lekarozko lagunak apazuek. Ikasle finak, Gu malerrekatik eta bestea. Ondo, aldarrikatu, bai. Hodi eta lide, zeu ikasiko zarete? Hemen jokua banatzen, zeuentzat, triboren berbak, ikusi makusi, botokumeak? Ikusi makusi. Ados? Ondo? Eraitz eta lidentzat? Triboren berbak. Bale. Bertxotan, aiurreta eneko beraz. Oso ondo? Triboren berbekin hasiko gara. Bihotzik gaurrez, baina hablan, naturako elementu bat, zer gustuko edana? Lorea. Ilargie. Abitu? Ondo, bakotxari berana. Naturako elementuak datoz, tablo honetan. Denpora. Lorea, eraitz. Lilia. Zerua. Arpea. Lorea. Lilia. Zerua. Hortzia. Amildegia. Lupetza. Lorea. Lilia. Zerua. Hortzia. Amildegia. Arpea. Lorea. Lilia. Zerua. Hortzia. Amildegia. Erroitza. Arroka. Aitza. Kobazuloa. Arpea. Belardia. Lupetza. Lorea. Lilia. Zerua. Hortzia. Amildegia. Erroitza. Arroka. Aitza. Kobazuloa. Arpea. Belardia. Pentzea. Loia. Lupetza. Zuaitza. Zuamoa. Aupa. Bikain. Oso bikote, Jargia, Lorea, denak batu dira gure alde. 1 puntu markagailura. Oso ondo. Ondo, aiurreta eneko, bertxutan zuek orain. Gehiagi galdetzea ez da. Bikotek idirik eta baduzue? Eneko, bai. Ados, aiurre segituan. Eneko, bai. Fokua berari. Berari. Eta ze harreman mota den edo? Oso politxa. Ona, diot, txirritatxok, beste harreman mota batzuetara zabaldu delako bere burua. Bai? Besterik ez zeugan, Baia, zerbait topatzen dudan. Bikotek idirik ez baina, hemen txeitzak eta oinak erne. Honela dio. Erredakzioan geratu naiz. Ta. Erogliokin. Bakarrik. Kotxerik gabe omen dago. Gaur. Eramango dudala. Nik. Berba eta berba irri. Artean. Egon gara biak. Pozik. Ordura arte ez nuen. Uste. Erakargarria. Zenik. Upa! Bueno. Alegia! Txirritatxo eta eroglio, zai honetako 2 mito. Ditekena da. Nik honekaz egingo nuke... Zerbait? Bai? Trio bat, Otoren bat edo? Otoren bat, a ber. Bat, jaso ondo! 60 puntu! Aiurretaneko! Niretzat sexy, hemen. Biak. Ondo. Odeien Ba, elide. tozkorrika batean ez da. Beina hasi gara, eskondu zuek noiz. 18 urtean eskondu noiz. Ez teu pentsatu. Hobe, motel. Odeien eta lide, ia eskontzak, Batetik 8. Eraztunak, txampaina, lore sorta, arrosta, tarta, dantza, trajea, soinekoa.
Eraztunak, odei. Bat. Trajea. 7. Lore sorta. 4. Soinekoa. 6. Arroza. 4. Txampaina. 3. Tarta. 8. Dantza. 7. Eraztunak. Bat. Trajea. 6. Lore sorta. 3. Soinekoa. 8. Arroza. 4. Txampaina. 2. Tarta. 6. Dantza. 6. Eraztunak. Bat. Trajea. 7. Lore sorta. 5. Soinekoa. 8. Arroza. 4. Txampaina. 2. Tarta. Bueno, Zer. ez da zerarako probari xamurrena kaso. Eta ere, 30 puntu, markagailura ondo. Oso ondo. Hasi gara, ba? Zailen egin dugu, ez da? Bai. Markagailua, bete? Zue behintzat? Bai, olaxe. Eutxi horri, eta dozela emintzioak, aiurretan eko bestaldean, gozen lehenbiziko 3 mila mezde. Publikoak merezi doi mezde. Lemora? Bai? Ereitz hasiko da ondo? Salto itxeko. Oe elastikoak. Ez da oe elastikoa. Trampolina. Bai, eta zer egin du? Buruz Uretara bota, salto. trampolinetik uretara. Bai, Ondo. Bokadilua. Ogixa. Bai, bai. Bai, ama. Arrautzak nastu. Bai, Bueno. bai. Masain, Ez, ogisain. ez, Pizza masain. ez. Bat badaukagu. Ogisa, Ogia bai. Eta? Tostada. Zer eitzen David? Ondo? arrautzak, Bai, eta? Ah, 3. revuelto. Txoritxuai jaten eman. Arrainei txoria. jaten emun. Arraina jaten ematen. Akuarioen arrainei Bai, jaten oso emun. ondo. Eta? Ogia? Tortilla Ez, tortilla ez. errevueltua. Ez. Krepa. Egin nola egiten da? Atzuneko, nire gorringotan sartu. Gorringo ez sartu. Bai. Rebez. Ogia gorringo. Ikusia lidea Claro. prejituak egiten azita. Bostata txikitu eta Ni pintzela pasatzen. bai, horrela Arrautza eta musti. bai, artista ere bada. Bueno, baina ogia arrautzan Bai. gorringun sartzi hori placer Bikaina. bikaina. Boa, boa, boa. Bueno, beste bizek bai, ondo, berroina Ondo dago. puntu, bi asmatika. Falta izan zaigu borobiltzea, horrela. Geratu zaigu gorringoa pixka leo. Gorringotik hasten zara? Edo Ni bai, zurikotik? bai, ez, Neu bai, guzti eta gerokoak. Vale, Zue vale. zer diozu, Ni arraro esamarra naz. Zuringoa jaten dut eta gero gorringo dana gora orduen Horietako zaila zara. hori asnetako niretako. Aiur? Ni ben noiko antzera egiz esan, Honena azkenerako nahi zuia zuek. Bueno, Bai, ondo. guk dena nahi genuke ondo, Imintzioetan bereziki hartu lekua, Odei eta Lide bestaldean. Iritsi berriak bereziki. Puntu beharrean, beraz, bultza, animo, eta denbora. Aio, Busti, ez, ondo ari da, Sartu. zehoze jan, Esnea. Zer jan? ogitxua. Zer da hori? Makil bat. Bueno, zer da? Bokata txikila, Zer da? bokailua. Bigarrena? Kotxea. Gidatu. Gidatu. Kotxe instruktorea, Bueno, eta Eta ikaslea. zer egin du? Zer? kotxeko karrentatea. Bai, Borrokan, Borroka, judo, judoan, judoan batak bestea ibota lurrea. ba oso, Bai. eta? Eta? Ogian, zehoze jan, Bai, zer? zehoze txikila. Bai. Zer da? No, Tostada bat. Galleta bat. Ez? Zerekin lagunduta? Pintxopote! Pintxoa zen! Azulekue. Pintxoa da? Pintxuza. Pintxuza. Hori da gizie? Juntzen gizon bat, Kontuz. pintxun taberna batera. Bai, eta esan zuen. Ai, Pizte bat hau. Berroina puntu. Ez lozatu ni gaitxik, no?
Ni harro, Lotxatu. Ez da launaldi bat, tu. Zuek ere hausart, ez da bikote? Ba, bueno, ez da engaizkatea. Bai, hausart. Hau eta gero bai, hau eta gero latzai, ja. Bai. Hartxulekua eraitita lide bestaldean. Veteranoen laguntza izango dute gainera. Arrakazta behar dugu, Ja, venga. Demora. A ver. Bai? Lurretik ari jasotzailea. Iñaki Perurena. Ari jasotzaile tok bat. Bai, bueno. Altue. Maia. Ari jasotzaile bat. Pertsona. Arri jasotzailea, eta... Zer egin du? Zer egin du? Arri altxa lepoaino. Eta? Indartxue. Bakar bate. Irabazindo. Bueno, bigarrena... Arakine. Oioa. Oioa mozten. Oiaskoa mozten. Araki mozten. Araki Bai. Ia, bizan artien. Pertsona aldu bat. Amona, Jona. Amona. Zuloa. Ez. Amona txurro jaten. Ez. Amona bat. Amona bat. Bestei launtzen. Zertan ari da? Zertan ari da. Botikak ematen. Ez. Umea janari biberoia. Janari biberoia txupetea. Txupetea. Roskillak ematen. Ez. Biberoia. Esnea. Bildu pixka bat. Kroketak. Kroketak. Arri jasotzailea errekorra. Bai. Egiten be bai. Amonaren kroketak, bueno, oso... Bai. Pero egiteko ere ez dakit pakeinua, ez da errezena, baina... Bat eto genia puntu. Eroglifikoa. Era izetalide? Bueno, bera ere egongo da, markatu, zer? Zirritatxo joan bada bizitan eta euren artean kimika sortu bada, eroglio ere egongo da pizka bat. Edo? Bueno, posik. Za? Posik. Pentsatzekoa da? Ez? Baina eroglio behar gizu... Ja. Era izetalide. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Noiz datorre etxera? Amaike kaldera. Ez. Amaiketan. Amaka. Bai. Da gero? Amaka ken. Bai? Amaken. Bai. Amakenka. Egin? Amaka kenka. Egin ariketa? Amaka. Ama. Ama. Ken. Ama. Ken. Ez da ken, da ken. Eroglio. Amaka bat ikusten dugu. Ken, eragiketa egin behar dugu ken, barbiteken, baina eragiketarako balioko digu. Kenka, amakari kakenduta, ama. Ama. Era izi guzau zaio, diote argia ez da. Ba, zeueko txera, eurekaz. Mira. Izazen eroglifikoa, denpara. Bizkaian dago. Zaldiburu. Zaldibar. Zaldibar. Zaldibar, ondo. Barrari begira zaldi hori, zaldibar da. Ondo, zaldibar. Erakustaldia, Bitik, bi. Nola da? Puntu, oso da! Ondo! Airreteneko, dagaz esmatzeko prez, noski. Alein duko da. Ba, lehenengoa, denpora. Txinako teknika da. Akupuntura. Oso ondo. Eta ku hori puntura doa. Akupuntura, ondo. Egin izuten, noiz bait? Ez, zuri? Zuri lepoko kontrakturekin eta... Eta ondo? Oskia bezala. Bai, kendu. Gero, konpondu bai, mina eta kendu bai, baina momentuan pixka desatxe egina. Bueno, bai, kentzen bada. No, oski ba. Aiurreneko bigarren erglifikoa denpora. Lagunek inez izan. Sudur... Bai, egin ariketa. Zurra... Bai. Bai, zurra. Eroglifikoetan agertuko zaigun lagun berri bat. Zorro hori agertzen danien, ese guztiak zeta bihurtzen ditu. Orduen sudurra, eta D eta H hori ordezkatuta zurra. Hau pasuek. Oso ondo, puntu, bikain. Jode eta lide, bero bizikotxu batzuk. Eta hause lehenengoa, denpora. Azkenean dena izango da. Virtuala. Bikain. Irt eta uala deian, virtuala. Osondo. Ei, zerrez? Aixe, bai. Zerrez lehenengoe, ia bigarrena, denpora. Zein da zure abizena? Etxeberria. Bikain.
Etxeberria. Etxeberria, bikain. Zakoa irabazita, erosi. Boro, pixkanaka. Puntu, azteko. Oso ondo! Eta zazpikitxo bat, Ilarki, emozionentalka, ze irudi honi begira lasai, ari nintzen, bertan yoga klaseak eta iragartzen baitira, eta erlaxazioa, eta meditazioa eta beste. Eta lasaien nengoenean, hasi nahi irakurtzen, eta testuak dio, arpidetu doaink, eta sar zaitez errezetak egitera zu zaintzeke aholk bak, eta berriak. Zer hori, sekta bat. Zeko demota da. Eta? Arpidetu doaink. Ba ez dakit, doaink da gauzak ondo idaztea, beraz, animo, txalo bero bat, jende honi. Erlaxatu baina ondo idaztea dela, eta meditazioa bai, zuzentasuna ere bai. Lasaitasuna handia ematen du... Jaiak ere bai, Baita ere. Komodin. Komodin bat, Ia balortzen dugu. Jaitan jai. Amak esana, eskerrak zuri, zeilan bide zuen Willy Wonkaren aitak, kontuz. Aitak. Txokolategilea, albaitaria, dentista, gozokitzaltzailea. Dentista. Oso ondo. Pelikula ikusita? Bai. Bokala? A. Eta aurrera entzun. Erra girua. Oh! Erra girua. Bueno, ezinbesteko ikusentzunezko pieza bat dago, Entzun soilik egin dugu, tamalez. Noren ahotsa entzun dugu? Manu Maritxalar, Alex Ardui, Xabier Euskitze, Claudio Landa. Alex Ardui. Oh! Manu Maritxalar. Claudio Landa. Oh! Erra girua. Hau da, Xabier Euskitze elurretan, Zarozko kalean eta pausa luze baten ondoren, noski. Maite baititu pausak ere, eharra girua esaten. Komoinik, barkatu komoinik, bokalik ez, aurrera. Zenbat urte ditu, munduko marrazo zarrena kontuz, 45, 50, 100 edo 500. 500. Do? Ba genuen, honen berri. Bai. Zer da, megalo doi bet? Mega zaharra, bintzatu bai, baina... Bokala? Aurrera, entzun. Jiten denin herriko bestak, bazteretan boztariua. Nola du izena, entzun dugun taldeak. Nafarrak, Xiberotarrak, Lapurtarrak, Arabarrak. Xiberotarrak. Berso. Bokala? Amak esana... Bai? Bai. Ja ba? Zure etxea duzunean nahi duzuna egingo duzu. Ama... Ama da natiz berdinet. Ama, joder! Bokala! Bai, eta komodina ere ba! Bokala eta komodina, nazte borrazteaz, Biak onak, Ederto, Aiurretaneko, bigarren eskua. Denok egin dugun noiz bait. Bueno. Zein eguzki sisteman, eguzkitik gertuen dagoen 4. planeta. Jupiter, Lurra, Marte, Saturno. Marte. Oso ondo. Bokala. A. Entzun. Bizitzan zerbait egin duzu, neurtu alduzu. Bide horretan zenbat lagun galdu dituzu. Nola doi izena Nil musika taldeko abeslariak. Sara Alonso. Aramaixo arrau ere laguna Oso baitute. ondo. Zea hotxa duen gainera, Sara, lankidea. Muxu bat. Bokala. Eta aurrera. Zein da giza gorputzeko ezurrik luzeena. Tibia, Femurra. femurra, peronea, bizkarrezurra. Femurra. Gure kasuan ilaskiz esanik, Gure femurrak Bai, ez da. altzoko handian Begira, gero, donazioaren bat egin genezake, museoren batera. Bokala, ez ez. O. Rasputinena badau. Hori beste zurkoan. Museoan. Bai. Aiurreteneko aurrera. Entzun. Zenbat gau, honetai beira zuretzat idazten, esan ezken itunitzak esaten, zurekin beste behin. Nola dizena den goren abestionek. Zenbat gau zuretzat beste behin bakarrik. Zenbat gau.
Beste behin. Gain, erregotean. Haze aukera, Bokala. I. Saiak ere ingo duzue? Denok egin dugun noiz bait. Bai? Lehenengo itzazakit. Ba... Azken erronda, Aiurroneko. Ze koloretako hilea du 89ko Sirenatxoa pelikulako Sirenak? Horia, berdea, beltza, gorria? Gorria. Ondo. Eta Bokala? Ondo? Eta? Aiurretaneko? Betazulotik begiratu igual. Beste badau. Bai edo ez? Ostia, lanean biak ere. Zer? Bekazulotik begiratu. Eta atea ez zabaldu. Nork ez du bekazulotik begiratu. Nok ez daukat bekazulo bat. Behatzulotik. Behatzulotik. Begiratu. Eta atea zabaldu. Komodinik ez. Beste bat daukagu. Jehovaren testiguak, lekukoak gaudelako, edo dena dela, edo hautzkako. Bueno, edo beste edo horrezakit. Joder eta libe, komodinaren bila. Zorte txarrekoak badaude. Nola zuten izena guazemak saioko atxuek. Mai Cruz eta Mai Nieves. Mai Jose eta Mai Carmen. Carmen Mai eta Dolores. Edo Mai Cruz eta Mai Carmen. Mai Cruz eta Mari Carmen. Txeka! Oh, txeka! Eta bar. Bokala? Gero danak izu? Ba, bueno, ontaz bai. Bestela ez, ja. Entzun? Hemen dikat, taldea entzun dugu. Nola du izena kantuak. Orain goazen sexua eskutitza. Orain. Ondo, bikote. Puntua pilatzen. Osondo. Bokala? Eta segi ba. Non hasten zen antzinako zetaren bidea? Txinan, Japonian, Korean, Egipton. Egipton. Txinan. Beste bokal bat, neska? I. Zer, bai? Askatzekotan? Nahiko lan, eta? Bai. Zer? Askatu? Bai. Piskor da biltza hauek? Inurri lanean aritu eta ekaitzak harrapatu. Badagor zerbait. Zuzentzeke, odei lidea aukera zuena da. Baliatu. Entzun hau. Nola du izena, Lady Gagaren kantu honek? Death or Love, Abracadabra, Hocus Pocus, edo Oh Gaga. Death or Love. Death or Love? Abracadabra. Noski? A ber, ba, nik bestut egin. Ze pasaten da, Oso txarto. Bale. Bokala? Eta Abracadabra egingo dugu? Bai. Eta Artxila Mortxila ere bai? Baita. Zorte txarrekoak badaude. Inurri lanetan aritu eta ekaitzak harrapatu. Hori bai, bigarren komodina. Eraitzuta liderentzat. Eta markagailuak adidanok zein da zuzenaren aurretik 360 eta 2 komodin. Gabiria Lazkaon, Aramaio 380 puntu, 270 Azpiegarra Donostian. Lehenengo erronda. Eraitz, lide, zeuek hasita. Sendabelarrak dira. Erruda, kamamila, mendabelarra, mendafina, hilen kultibatua, semola, txikori belarra, espirulina, aloea, klorela, berbena belarra. Txikori belarra. Eski. Mendabelarra.
Digestioaren lagungarri hau. Berbena belarra. Sukarrak entzeko esaterako. Kamamila. Antiinflamatorioa, besteak beste. Aiurreneko? Espirulina. Hau kolore berde urdineko alga bat da, bikote. Odailide? Aloea. Azalaren, zadu. Eraitz eta lide? Mendafine. Lixeriketan lagun hau ere. Bai, esango nuke. Odailide? Klorela. Alga bat hau ere. Eraitz eta lide? Komodine. Azezen da belarra hori, Eta azken erantzun zuzena? Komodina daukazue? Ba, komodina. Erabilibiak. Eta ondo horreita marpuntutena, eta? Bigarren erronda. Aiurreneko, Pirritx, Porrotx eta Marimototxen kantak dira. Maire zaitut, herrien lagunak, astronauta, marmoka dantza, eskuetan, Paristik natorren, epoite eta ie, zuri amatxo, jaio musika hil, euritanta, pausoka. Maite zaitut. Ezagun honetakoa. Zuri amatxo. Ze polita. Irrien lagunak. Irrien lagunak garagu. Aiurreneko? Euritanta. Nik euritanta banintz egingo nuke zure zudurean txerriz. Eta bat. Epoita itaie. Hau aiza. Ituki, eto. Biepo. Bai, obertxe bat izango da umetan kantatzen genuen guk, Bai, noski. Hori da. Eraitz lide? Marmoka dantza. Hore bai. Aiurreneko? Bikote? Jaio musika hil. Pirritx, Porrotx eta Marimototx. Rockeroenak, bapatean. Hori Berritxarrak taldearen diskoa da. Odailide? Astronauta. Hori ene kantakena. Trompeta, flauta eta... Eraitz lide? Eskuetan. John Maia, kantuan. Eta? Pausoka. Ba, adituak, paiazo gintzan. Oso ondo! Eta puntu. Eraitz eta lideren markagailura. Eta azken erronda, Odailide zebukasita, humorezko telesailak dira. Dark, How I Met Your Mother, Seinfeld, Modern Family, Parks and Recreation, The Golden Girls, Downton Abbey, My Name is Earl, Arrested Development, Friends, The Last of Us. Friends. Ezinbestekoa. Modern Family. How I Met Your Mother. Ondo hauskatua gainera, publikoa, ez dakit jiki jaja, oso ondo esan du, Odailide? My name is Earl. Ikaina hori. The Golden Girls. Lauro gaitan lauan, ez teinatua. Ni parte honena. Aiurreneko? Las chicas de oro? Horrek las chicas de oro? Las chicas de oro. Aiurreneko? Parks and Recreation. Parks and Recreation, telesail mundiala. Odailide? Seinfeld. Inoizko arrakastatxoena. Azkena? Arrested Development. Nagusi, Oso ondo! Beste ondo garrita marpuntu. Hau. Eta markagailuak ondela geratu dira, 810 puntu. Gabiria Lazkaun, Aramaio, Irundalarogei, Berdeirulogei marra, Zigana Donostian. Odei eta lide saiatu alegindu araba. Ba, aukera arte baino. Bai, eta amaieran aukera ere izan dugu, baina, gora berakala izaten ditu Miluzek, kontua kontu. Gustora aritu zarete? Ba, oso. Gero, ezakit aurrerantzean, kamiseta bat ere ekarri duzue, ezakit proiekturen badau duzuen aman komunean. Ez. Nik eskatu diet, horrela, merchandising balute, nik ere nahi lukela euren taldekide izan. Bueno, ze moduz, Odailide, Odei, anaiak begire egongo dielako, etxien. Bueno, espektatibak igual altuo baino. Irakurketa posiblea da, esatea eurei, Ibonita Beñati, alegia. Nik ere beste guzti bat, Bai. Zuk etxetik gehiago lagundu zenuela, akaso? Beraiek orain baino. Igual bai. Irakurketa da.
zakit. Gero nik beste duze bat, odeizuko dakizu ia zutani koñatuak izan ginela. Anai batekin eskontzeko lan egin nuelako. Gero gurasoak sartu dinen tartean, historia luzea da, epaiketak, eta hau ezin dezan, bai zure anaizek izan diez, Milosoke historia danan, nire bikote favorituetako bat, bihotzez orduen, musu handioa familie guztiari, hau pazuek eskerrik askotan ziarrez. Odei eta Libe agurtuta, Milusen finalerditan, aurrera. Eraiz eta Libe, ze. Tope. Zortzireundik gora punturekin sailgatu dira. Ze, erakustaldi. Konfiantzaz lepo gabiltza edo. Bai, baina, bueno, humil baita mantendu bagea, goindik, bazpar. Horre, kirol kazetariek ez dute, sendo, baina arrokeriari gabe. Oida. Sondo, aiurreta eneko bezaldean. Ja, bateko prez. Vale. Zuizketan denborarik aldu nahi honek. Bueno, zuek erantzuten lehenak, eta animo. Goten zabatirara. Denbora, zenbat izar ditu Europar Batasuneko banderak? 12. Ondo? Zein euskal herritarrek egin zituen lehenengoz 14.000-koak? Alberto Inurrategik. Juanito Iarzabalek, 2026ko ze hilabetetan ikusi ahal izango da eguzki eklipsea Euskal Herrian? Ekainean. Abuztuan, zenbat da 118 zati 2? Paso. 59 da. Zein izan zen Italiako erresumako lehen hiriburua? Erroma. Turin, nork idatzi zuen 2019an Basa eleberria? Paso. Miren Amurizak nola deitzen da Hendaiako hondartza? Paso. Hondarraitz, zenbat 8 agertzen dira Bilboko armarrian? 2. Ze itxas animaliaren izen zientifikoa da Physalia physalis? Bisigua. Karabela portugesa. Nork idatzi zuen Alizia herrialde miresgarrian eleberria? Paso. Lewis Carroll. Zein mendetan hasi zen Euskal Pizkundea? 17. 19. Nor da Humphrey Bogartekin batera A Big Sleep filmeko aktore protagonista? Paso. Lauren Bacall. Jarraitu atxotitza, eroriz ikasten da? Altzatzen. Oinez? Zein da Greziako irlarik handiena? Kreta. Zein akronimoz da ezaguna haurren laguntzarako nazio batuen funtsa? Paso. UNICEF. Zein objektu zorrotzi dio beldurra Son Gokuk? Paso. Xiringari. Norena da neska perlarekin margolana? Paso. Bermerena. Zenbat aldiz ezkondu zen Enrique Zortzigarrena Ingalaterrakoa? 3. 6. Ze udalerritan dago Martin Ugalde Kulturparkea? Andoainen dago, tarrapatu gaitu. Erantzun zuzenarekin batera. Hortxe bilea irriz batziek. Bai. Bueno, denpora. Denpora maitzen du eta... Bai. Utsak ordaintzen die. Bueno, txandak ari gara. Urrengo Milusen albiztona da zegoen zain egongo horrela. Gaur finalik ez, zuentzatez albiztona. Baina plazer bat, zuen ikuste urrenguen. Bai, nonbait, eta ez dut gogoan, baina kanposantu sarrera batean jartzen du gaur ni bihar zu. Hala ari gira, aiurreta eneko, ezta? Sokatiran, aurrekoan zue finala jokatu gaur guk. Hilerritik oso urrun, momentu noski. Zakuti gertuago, zuen mesedetan, zer moduz bikote? Ondo. Bai? Sendoago orain, ezta? Sokatira ataria baino, edo ez? Sendoa, hobeto. Hobeto, gertuago esan bezala. Leku honenien. Pentsa, parez pare dituzue eta... 39.000 eta 50.000 euro. Diru horren euneko txiki bat hartuta, haze bidaia egingo luketen abenduan, Lekarozko gure ikasle eta lagun zinek. Hori behar dute hauek, dirua. Animo, zanegu. Dirua behar dutela esan digute. Bonboi saltzen azteko edo. Bai, zer. Txekuek, telefonu atara, da gurekin bat egin, klin, entzun atara telefonue. Bai, os? Desblokeatu. Benetan? Bai. Uste ez da zu azken mezua irakurtzen? Hoi. Alduzune. Zutak izan pelikuli da, bera? Bale, ados. Bitunik, nortzukaz, dazuk? Bale. A ber. Nire emoi bada. Ikusten hau noreri, bale.
Ja, ilazkera nahi dio, animo tort. Animo tort. Tortolo, eske lagunetako gaixorik. Ah, tortolo. Bai, tortolo, animo. Ni berriz, irribarreren emojia asko erabiltzen dudan. Ondo, mobilak, ezinbestekoak gure bizitzetan. Aiurreteneko. Aiurreter dio, apekaia. Bai. Gogoratzen zuie? Zuen lehenengo mobila zein izan zen? Holan patata ladrillo bat. Niri bai patata bat nengue. Marka, gogoratzen zu? Ez dakit Nokia alzan izan. Bai, alzan izan, seguronik. Patata gona egin ditu. Gogorra esan. Bai. Aiurreteneko, sorte hon, mugikorrekin egingo dugu jolas, eta galdera da. Mugikorrak fabrikatzen dituzte gaur egun. Denbora. Ericsson. Nothing. HTC. LG. Motorola. Blackberry. Gaur egun igual ez, lehen bai, baina jarri ez etzen. Alcatel. Bai. BQ. Bai ez. Vale. Ordenagailuek bai. Nik ez da beti daitez. Sony. Ordenagailuek bai, baina... Siemens. Lavadora bat igual. ZTE. Bai. Egi estatu egingo dugu. Lau akats. Estasko. Mugikorrak fabrikatzen dituzte gaur egun. Blackberry lehen bai, oin. Botatzen bat gigantia. Ericsson, Blackberry, Sony eta Siemens aldatuta. Laurak. Kasualidades haber bien. Hiru da. Ez, osea, bi honeik ona eta gero Sony eta Ericsson ezkerrera. Ez. Zerkan? Ez. Zein zau? Siemens, Blackberry da jau. Egaztatuko gara eta bestela. Bale, bai. Bostakatz. Aldatu. Igual Sony telebizioetan geratzen da. No fin pasau beste galdera. Hori izan zaten. Esteren batik ez da inboz. Aiurreneko denbora eta urrezko galdera. 80ko hamarkadan, 1980ko hamarkadan sortu ziren bi denbora. Sony... Moten dago oso zarra. Ez da beti egitez. Zemuz? Bueno, ez da basmatu maikako hori argi hau, baina... Bateron bat bai, fijo. Blackberryrekin ibili gara sasoi baten oso modan eta oso puntako ezen Blackberry telefonu, Idazteko eta, bueno, oso topa zen hau, Tekla mordo batekin. Ez ezko ere moan. Gaur egun ez. Egia, ordenagailuetako QWERTY sistema hori baitzera bilen. Eta ospea handia eman zion arren, 2022an ja utzi zioten erabilgarri izateari. Beste kontu batzuetan, bihar dute gaur. Siemens, zer? Lavadora bat, bai. Oskailuek... Ez ezko ere moan? 2005an utzi zion enpresa honek telefonak ekoizteari, baina aldi berean, koloretako pantalla zuen lehen mugikorra ere merkaturatu zuen. Pentsa. Iraultzatxoa eginda, erretiro arte. Alcatel eukionik, Bai, ez da. Bai. Anaiak ere bai. Bere lehenbiziko Alcatel bat izan zen. Gaur egun be bai? Bai. Eta aurten plazaratu dute Alcatel 3. Polikiari dira. Polikita ondo. Bai ezko ere moan Motorola, zuzena da? Hello Moto, zaten zuten, ondo? Zebe lagune? Hello Moto, egia da. Moto nahetzan azken nemezue, bai, gertu. Bai. ZTE.
Nik uste baiat. Bai? Bai, aurtengo maiatzean aurkeztu baitzuten Nubia Z7-0S Ultra. Mugikorra, ze izena. China, ez da? Izango da. Bai. HTC. Bai? Bai. Eta hauek aurkeztu berri dutena Wildfire E7 modeloa da. Erriketa. Bai, HTC da marihuanitakona? Bai, Bai, ez da? Hala. Bai, ondo. Hortik ezaguna nintzek. Bueno, lagun bat. Azken mezua da. Bai, eskerumoan, ahi urreneko. Nothing, zuzena da? Bai, eta urren ezagutzen, Cyberpunk diseinuko smartphoneak merkaturatzen hau dituzte hau. Asmaitu zela erbisak. Ez eskueremuan, Sony izena oso ezaguna? Bai. Zuzena da? Sony jarraitzen du, hortan, 2025an modelo berri bat ere aurkeztu du. Ericsson, behar genuen ez ezkoan, LG marka ere 2021an atera zen merkatu hortatik. Eta BQ izenekoa, begira urte berean, 2021an sektoretik erretiratu. Bai, urretaneko ederte 350 €rekin, bagoez pixkanaka gaitzen lortutakoa, eta 1.000 € irabazteko aukera urrezko galderaren erantzun zuzen bikoitza behar dugu horretarako. Largoiko hamarkadan sortu ziren bi BlackBerry aukeren artean. Bai? Zondo, BlackBerry Limited enpresa, Kanadan, sortu zen 1994an. Zer? Izen leike... Bai, ez da, Hello Moto hori. Hori igual aspaldietik. Kontuz? Ez dakit. Zeran? Hello Moto. 1.000 € badako zen zer? Ai, urretaneko, urrezko galdera, Motorola, zuzena da? Bazetate behar genuen hau pasuek! Ai, urretaneko! Baina da mikaina gaurkoan ere, txanaka. Pilatu ditugu 650 €, mugikor erdi berri bat erosteko. Animo bikote, segi lanean! Etxeko guzti izan zuek gurekin bat egiteko aplikazioa, persona etorrita, etxetik, hau pasuek!